gaurko eguna frantses gehienentzat izango da ospatzeko egun bat, Zeak 14, baina guretzat da borroka egun bat, pixkat erakusteko guk ez dugula eguna ospatu nahi, eta batez ere nahi dugula gure aldarrikapenak kalera eraman eta borroka egun bat bilakatu berentzat festa egun batena. Estatu frantsesa! Estatu terrorista! Egun hau da pixkat aldarrikapen guztiak edo guk gehien bat aldarrikatu nahi ditugun gauzak kalera eramateko eta kontutan hartuz presoak. Kalera, amnistia osoa! Euskaraz ikasi nahi duten ikasleak momentu honetan eta aukerarik ez dutenak. Euskal Herria! Baita ere turismo masiboa sortzen ari den Euskal Herrian eta aldarrikapen guzti horiek pixkat kalera eramateko denak batera eta Frantziarekin identifikatuak sentitzen ez garelako, pixkat erakusteko ez garela beraien parte eta gu Euskal Herria garela eta gure aldarrikapenak eta gure kultura eta gure biziko modua dugula. Etsaiak inoiz baino arroago eta erosoago dira gure lurretan. Ikur arrotzak inposatu, nazionalitate bat inposatu eta hizkuntza bat inposatu. Gaur etorri naiz eta baduela aspaldi angeluak eta miarriztar batzuekin antolatzen gira euskara biziarazteko gure herrietan eta konturatzen gira sekulako zapalkuntza existitzen dela Ipar Euskal Herrian eta bereziki kostan eta hemen kostan gira. Eta horregatik ikusi dugularik deia Uztailak 14 herrialdean Facebooken erabaki dugu unat etortzea eta manifestaldia egitea kolonizatzailearen kontra eta Frantziaren kontra bereziki leku hontan. Euskal Arrantzaleen herria zena, frantses aberatzen pausaleku bihurtu da. Karriketan euskara entzuten zen herrian, euskal kulturaren folkloreaz mozorrotutako delak ugari dira. Tokiko biztanleek, haien sorterian duinki bizitzeko geroz eta zaitasun gehiago dituzte. Etsaiek, etengabeko ofentsiba daramate gure herriaren kontra. Jaun eta jaure dira, eta guztiz desartikulatua dago urteetan zehar eredugarria izan dugun herri erresistentzia. Jarrera hotzana mantenduko dugun bitartean erasoak normalizatuko dira. Bilaka dezagun Uztailak 14a erresistentzia eguna. Kolonizazio prozesuak gelditu eta Euskal Herria askia lortuko duen herria gara. Guri lekuak entzen digute Paristik edo Frantziatik datozen dirudunek guri tokiak entzen digute eta gu gazteak adibidez barne kalderago joan barko gara bizitzera eta azkenean gure herrian edo gure endaia batean adibidez gure herrian bertan ezingo dugu etxe bat erosi. Toki hau aurkeztua da toki exotiko bat bezala eta bakantzak pasatzeko toki eder bat bezala. Kanpoan hain ongi saltzen duten gure herria, non denek hemen erosten duten, dirudunek, eta guk ezin dugun gehiago erosi hemen etxerikan, ezin dugu hemen bizi. Euskara ez da beharrezkoa hemen bizitzeko, alta frantsesa bai. Hemengo biztanleriaren gehiengoa frantsesa da. Orduan euskara ez dute beharrezkoa egiten. Eta hori interesatzen zaie euskara desagertzea azkenean. BAM deitutako eremu hartan, beraz Miarritzean gero eta Baiona eremuan, konturatzen gira nolabait eraikinak emendatzen ari direla eta ezin girela hemen bizi. Angelu begira eta Miarritzeri begira. Konturatzen gira, erran bezala eraikinak emendatzen ari direla, baina urtean zehar, nebuan batez ere, ez duzu gurutzatzen ne hor. Beraz, horrek erran nahi du gure herriak hil herri bilakatzen ari direla. Eta hori arriskutsua da hemengo klase popularentzat, hori argi eta garbi dugu. Eta baita ere euskararentzat eta gure kulturarentzat hemengo klase popularek ezin dute erosi hemen pisu bat ere, pisu erdi bat ere ezin dute erosi. Beraz, joaten dira landesetara edo beste herrian hitzetara ezin dute hemen erosi. Eta beste arazoa da arazo kulturara. Erran nahi baita, euskara zapaldua da eta euskal herritarrok
behartuak gira beste herri batera joaiterat. Eta hori ezinezkoa da, ezin dugu onartu, eta horren kontra borrokatu behar gira, buru belarri orain, konturatzen gira errealitatea hor dela, eta bat ditugu tresnak horren kontra borrokatzeko, eta gaurko manifestaldiak erraten du hori norabait. Eta horregatik parte hartu dugu Bameko taldekoekin. Eusko udariak Euskadi askatzeko, gerturik daukago dona behatez emateko, Eusko